Eta elkarrizketaren tarten gaur Aintzane Ezenarro, Aralarko lege biltzarkia daukagu gurekin. Aintzane, gabon eta eskarrik asko gurekin egoteagatik. Gabon, bai. Eta nun baitetik aste aldera, azken orduetan, Madridia aurrera egin duen kontu bat daukagu, alarma egoeran geunden, behar bada kalean igertzen etzena, oso kasu puntual batetik, eta Espainiako gobernuak itxura batean alarma egoerari luzatzeko proposamena egin du, eta bintzat Katalunia eta Euskal Herriko alderdi abertzalek, bintzat EAJ-ak oniritzia eman ote dion. Jabetzen gara zer den alarma egoera bat edo oso kauza puntual bat izan da? Hombre, nik uste eta alarma egoera gai bati zuzenduta erabaki dela, eta batez ere da kontroladoren ausia, eta kasu hortan eztabaidatu dezakegu greba eskubidea eskubide bat dela, oinarrizko eskubidea, eta horren alde, bueno, horren kontra ezin dela alarma egoera bat bultzatu, baina bestetik kontuan euki behar da, eta ni behintzat uste langile ikuspegi batetik kontuan euki behar dena da, ezin dela distorsionatu horrela greba eskubide bat, eta greba eskubidea dela eskubide laboralak aldarrikatzeko, ez privilegioak aldarrikatzeko. Eta hitz egiten ari gara, langile batzuetaz, langile esan baldaiteke, bueno, bastakit, gobernu buruak baino askoz gehiago irabazten zuten langile batzuetaz, eta gainera jokatu zuten moduaz, ez beraz, uste dut, kasu honetan, justifikatua badagoela neurriak hartzea, ez dakit alarma egoera izan behar zuen, eta deslogoz nuke nahi horrek beste eremu batzuetarako alarma egoera ekartzea, baina hori baino importanteagoa da galdetzea zergaitik gauden egoeran. Zergaitik daude, bueno, diru publikotik obratzen duten pertsonak diru soldata horiekin. Hori da hemen egin beharreko galdera. Horain hau, ez dakit partxe bat izan da, baina hemen sakonean egin behar dena da egoera hori aldatu, goitik bera aldatu, eta galdetu zergaitik heldu garen egoera honetara, ez? Hori, eguneko ez dakite kontu edo albistetako bat, atzoko eguneko iruditako bat berriz, zera, Basagoitirena izan zen, hain justu ere, Euskaltzaindian, euskarazko hitzaldi batekin, eta batzuek positibatu bat eman duten, badirudi orain bertan ez dakarla boturik, euskararen aurkako mezuekin egoteak, beste oso bada ekintzak, eta beste batzuk aldiz, nolakiteko kutsu elektoralista, hauteskunde bezperatan, aurrekontuen onarpena ere hor dago, eta uste dut bestelako ikuspegia daukazela, nola ikusitzen duzuk hori? Alderdi Popularra atzo argazki baten bila joan zen, bestalde deigarria dena da ere, bi hizkuntza ofizialetako bat euskara izan da, lehenengo aldiz agertzea Alderdi Popularra euskararen alde, hori ere, nahi eta esan, euskaltzan dira lehenengo aldiz agertzea, horre berak ere esaten du asko Alderdi Popularra berari buruz, ez? Baina hori atzokoa argazki bat izan zen, baina eguneroko politikan ikusten nahi geha ze norabide hartzen ari den, eta orain berriki, bueno, oaintxe momentuan gaude aurrekontuen eztabaidan, eta aurreko astean izan genuenean osoko zuzenketen eztabaida, guk mahai gainean jarri genuen argumentu sendoetako bat zen, hain justu, alderdi Eusko Jaurlaritzak, Alderdi Popularraren bultzadarekin egiten duen politika, hizkuntz politika eta hezkuntz politika, ari dira sustatzen A eredua, 8 milioi euroko, 8 milioi euroko partidea esarri zaio A eredua duten eskola kontzertatu zuzendu, eta gainera kanpaina bat hitzartu dute beraie bien artean A eredua sustatzeko. Beraz, hori da Alderdi Popularrak bultzatu nahi duen hizkuntz politika, eta besteak beste bilatu nahi dutelako datozen belaunaldiak ez dezaten guztiek euskara jakin. Hori da bilatu nahi dutena. Beraz, atzokoa, bueno, argazki bada, eta hor gelditzen da, baina benetan oso kezkagarria dena da, egunerokoan egiten ari diren politika, eta Alderdi Sozialista nola makurtzen ari den PP-ren tesietara. Hori ikusten duzu, kasu honetan, eta oro har, Patxi Lópezen gobernua, erabat Alderdi Popularra. Ez da esaldi egin bat, egunerokoan ikusten dugu. Adibidez, atzo bertan, zuzenketa partzialak bozkatzeko batzordeak egon ziren, eta besteak beste, niretzat behintzat, eta gure taldearen zat oso importantea izan den, gai bat atera esan, motivazio politikoko biktimei zuzendutako partida beharrezko ikusten genuen, kontuan eukita, abendua batean bertan erabaki genuela, hau batez, biktima horiekiko errekonozimentu bideari ekin egin behar zaiola, guk zuzenketa bat jarria genuen, ez datorrelako bat, batetik esatea bide horri ekin egin behar zaiola, baina bestetik presupuestotan ez arrasartzea.
Bueno, alderdi sozialistak esan zigun nolabait aurreratu zigun, eta prentsan ere giza eskubideetako zuzendaria berak esan zuen bueno, ba, partida hori irekiko zela, motivazio politikoko biktimen reparaziora zuzendutako partida hori irekiko zela, baina atzo esan, bozkatu zuten kontra. Eta gainera, esaten zuten zela alderdi popularrak ba, kontra egin duelako. Beraz, ez da bakarrik erabat makurtuta daudela PP-ren aurrean, baizik eta esan egiten dute. Eta hori da daukagun gobernua. PP-rekiko duen menpekotasuna bezain arrokeriaz jokatzen ari dena. Ez duena inolaz ere disimulatzen frentismotik ari dela, Espainia hartasunetik ari dela. Besteak beste, hauteskundeak ere hurbil daudelako eta ikusi duelako alderdi sozialistak botua galtzen baditu PP-ren alderako galduko dituela. Eta hor dauka leia. Eta beraz, gainontzekook ez dugu pintatzen ezer. Zaila importa, ez? Baina ala ere ez ote da ez dakite, beraien ikuspegian edo sartuta hor hanka sartzeat behin gobernu eukita eta bazirun hasiera baten, behin eta ideia aurkizi joan, transversalia aipatzen zen, keinu euskaltzalei edo nolabait pixkaturruna gukitzen jendeari keinuak egitea eta ez nolabait zure eremu naturalean leian ibiltzea baino? Bai, hori askotan teorizatu den gauza bada alderdi sozialistan, Euskadiko alderdi sozialistan, esango nuke ia sekula praktikan jarri estena. Ia sekulan praktikan jarri estena, zeharkakotasuna, alderdi sozialistan badela sektore baskista bat, niko hendik ez dute ezagutzen. Eta ez hori bakarrik, behin eta berriz, ez bakarrik hizkuntz politiken gaian, baizik eta erabakitzuko eskubideren gainean, ere askotan aipatzen zitzaigun alderdi sozialistaren aldetik beharrezkoa zela nazioa guztion artean egitea, eta bide katalana hortzegola eredu bezala, ikusi dugu bide katalana zertan geratu den. Estatuta onartu bai, danen artean onartu zuten, baina gero ez da onartu estatu mailan. Beraz, bide katalanaren porrota bizi izan da, eta hauteskunde hauek horren emaitza izan dira, eta Euskal Autonomia Erkidegoan, eta oro har, Nafarroan ere, SPSN eta SPSek ez du sekula izan jite hori. Katalanean egon den jite hori ez da izan. Beraz, teorizatu bai, Patxi López berak ere esaten zuen gobernu hartu zuenean, guztiontzako gobernua egingo dut, baina gero, praktika da, atzoko egunean mila zuzenketetatik, hiru zuzenketa bakarrik onartu zizkiotela oposiziko taldei, hiru PNV-ri guri baterez. Hori da praktika, beraz, uko egin diote, zeharkakotasun hori bilatzeari, zubilan motel edo epel bat egiteari berari ere, uko egin diote. Eta alde horretatik nola jarraitu zuen Eusko Alderdi Jeltzalearen jokabidea, Madrilen itxura baten oso harreman honean, hemen ez da, disfrutatu esan daiteke, baina badirudi uneren baten ere, alderdiaren kontra esanak nabar azalarazten ere, bueno, gozatu edo egin duela. Bai. Bueno, nik uste dut Madrilen egin duen jokuakin helburu bikoitz bat izan duela, batetik agerian utzi hemen gehiengoa beraiek dutela, eta gainera azken batean ez dela nahikoa herri bat lideratzeko gobernua eukitzea, azken batean diputazioek eta botere ekonomikoak ere bere pisua duelako, eta hori uste eta agerian utzi duela, eta hori agerian usterakoan bigarren helburua izan da Patxi López ahultzea. Nik uste dut politikoki aztertuta, danok ados egon edo ikusi dezakegula joku polita egin dutela beraien interesetarako. Hori horraino, gauzak horrela direnean horrela esan behar da ez. Beste kontu bada, esaten dutela, eta ez dakit hori zenbateraino izango den horrela, besteak beste akordio horretan badela ere bakegintzan bultzada emateareko kompromisoa. Ikusiko dugu, ze ikusten ari garena momentu honetan da Madrilen alderdin legea gogortzen ari dela, egia da EAJ kontra jarri dela, baina benetan alderdi sozialistarekin lortutako hitzarmen horretan izan balego, ez dakit, bakegintzan urratsak emateko konpromisoa ez zaigu iruditzen alderdien legea gogortzea denik horren adierazle. Beraz, hor badago egia esten zerbait, edo azalekoa den zerbait. Eta hortik aparte, esan, nik ez dudala gaizki ikusten azken batean gizartearen guztiaren oberako kompetentziak lortzea eta eskumenak lortzea ez dago gaizki. Beste kontua da, zergait
zergatik abstenitzen diren Eusko Jaurlaritzako aurrekontuen aurrean. Hori, nik uste dut Euskal Abertzale askok ez dugula ulertzen. Kontuan esan da, esan dizudan bezala, erabat lotxagabeki ari direla gure nortasun eta gure hizkuntzaren kontra. Hor, beraiek azaldu beharko dute zergatik hartu duten posizio hori. Aipatu zenuen, horren ekarri dituzu biktimen kontua, eta bere gunean, hola, bueno, Ibarretxek, barkamena eskatu zion, ez eta bueno, bere ezten ez dakidea biztan da, baina bueno, ba, gizarteak munere maten utzikeria zeu jokatu izan balu, eta Patxi Lopezek berdin jokatu beharko lukela Galen biktimen aurrean, zertan geratu zen hori? Bueno, hori oraindik ez da eztabaidatu Legebiltzarrean, eta espero dugu ba, eztabaida horrek agerian ustea zenbait posizio. Egin duguna eta aurrera pauso bat badena da abenduak batean txosten motivazio politikoak eragindako biktimen gaineko txosten bat karri zuen, guretzatera bat ez nahikoa dena gobernu berri honek, baina gutxienez irekitzen duena orain arte itxita zegona, eta da herri honetan beste biktima batzuk ere izan badirela rekonozitzea, eta gainera behar dutela erakundeen aitortza eta erreparazio ekonomikoa beste biktimen pareko. Hori niretzat oso urrats importantea izan da. Baina egia da ere, Alderdi Sozialistak badaukala ibilbide luze bat egiteko giza eskubideen alorrean eta egindako minaren errekonozimentuan. Ez bakarrik etak edo etaren indarkeriaren inguruan akritiko izan den gizarte sektoreak, baizik eta Alderdi Sozialistak ere bai. Ze, lehengo urtean, Patxi Lopezek Gali buruz hitz egiterakoan esan zuen atajo que nos debilitó. Galetzan izan atajo bat edo bidezidor bat. Gal estatu terrorismoa izan zen. Eta gauzai bere izen ez deitu bertzaie, besteak beste gero horri sortzaion errekonozimo emateko ez. Eta nire usteetan, oza, ia posible den ez hori gertatzea, baina uste dut oraindik ez dutela egin behar duten egingo, hau da, Galeko biktimei barkamena eskatzea, baina hori da egin beharko lukena. Eta kontuan hartu, Ibarretxek hori egin zuen arte, izugarrezko matraka eman ziotela. Orduan, inkoherentzia handi badago Alderdi Sozialistaren baitan, eta horrek erakusten du hori, ba, bueno, eta Gonzalezek emandako adierazpenak, erakusten dute oraindik ibilbide luze badaukatela aurre egiteko. Bakegintzari, bueno, aipatu dugu punturen baten, atzo, Ezker Abertzale ofizial nola baite zuena, bueno, Ezker Abertzale batasunak ordezkatzen duena, baina bak zuhitz horrek ere, sor ditzakela bintzat ez da ikastetariontzat zailtasune bat, beraz, legez kanpo dagoen Ezker Abertzaleak adierazi zuen urtarrilan daukala, bueno, horla ulertu genuen mintzat, ere alderdia, bere estatutuak aurkezteko bueno, borondatea, eta era berean, hortxe gaude, denok ere zain, noiz etorriko eta den itxura batean iritsi behar duen, eta naldin, mezuren bat, eskaria badauka, Bruselatik eta gerora ere, nola ikusten duzu ze urratxe gaude dela, zein persio daukazu? Bueno, nik uste dut hemen, bueno, batetik, zutik Euskal Herriaren ibilbidea onartu zuenetik Ezker Abertzale horrek, bueno, ba, urratxak ematen jundela, eta nolabait barneratu dutela, eta bueno, ba, borroka armatuaren zikloa amaitutzat jo behar dela, eta hortikan aurrera bide politikotatik ekin behar zaiola. Hor, urratxe desberdinak eman dira, batzuetan, ba, nik ulertzen dut, hainbeste urtean, diskurso batek eduki ondoren, ba, kontrakoa egitea, ba, ez dala gauetik goizera lortzen den gauza bat, baina joan dira urratxak ematen, ez? Gero azkena Iruñan esan zutenean, indarkeriaren kontra daudela, falta izan zen eta aipatzea, ba, beste batzuk Galekin daukaten arazoa oraindik ere hor da olako. Baina niri benetan deigarria eta azpimarragarria iruditu zaizkit ba, Eugenio Etxebestek lehengo gunean Errenterian emandako hitzaldian esandakoak, ez? Ez bakarrik hemendikan aurrera borroka armatuak ba, alde batera utzi berda, baizik eta kalkulo errore bat izan zela, izan dela hainbeste urtetan mantentzea. Hau, benetan berria da, badu alde positiboa, bueno, horrek esan nahi duelako, benetan itxitzat edo amaitutzat ematen dela, eta hori positiboa da, guain, hori esan da besterik ez esatea ere ez talzilegia. Hau da, zure ikuspegiko, orain konturatzen bazara, kalkulo errore bat izan dela, lehen hori bera esategatik, bastertu, isolatu dituzun pertsona guztiekiko zerbait esan behar duzu. Batez ere hitz egiten ari naiz preso batzuetaz. Zenbait presok hori bera esategatik, bueno, erabat bastertuta jarraitzen dute gaur egun. Eta ez hori bakarrik.
hori baino larriagoa dena, zenbait pertsonak, ja bizirik ez daudenak, ezin dute hori entzun. Beraz, ikuspegi hori trasladatzerakoan uste dut falta dela giza eskubideen ikuspegitik revisio kritiko bat egitea. Baina, honekin eta alde positiboekin gelditzearren, bueno, badirudi ziklo armatua amaitutzat ematen duela sektore horrek, eta hori positiboa da. Eta horren emaitza izango da, ba, hauteskundetara aurkezteko, alderdien legea beteko duen, marka berri bat aurkeztea, eta seguru nau, esaten dutena ikusita, marka horrek legea beteko duela. Eta gainera, ba, esan beharreko guztiak esango dituela, indarkiriaren aurrean, gainontzeko esaten dugun bezala. Beraz, horren aurrean, Estatuko gobernuak eta estatuko beste gainontzeko